Opel Alemaniarra erosi du PSA Frantziarrak Peugeot eta Citroenen jabeak. Nahiko prezio merkean gainera, 2.200 milioi euro ez dirudite asko Opelen truke. Europako Batasuneko merkatuan Volkswageni itzal egingo dion taldea sortu da beraz. Enpresa ikuspuntu batetik operazio badu logika. Opelen oen arteko jabeak General Motorsek 2000 urteaz geroztik 14.000 milioi euroko galerak eragin dizkion zama bat kendu du gainetik. PSA-ak berriz neurria irabazi du. Eta horrekin gaur egun egiten duena diru gutxiagorekin egin ahal izango duela uste du. Eta horrela atzean utziko dituela azken urtetako estuasunak, sinergia famatuak azken finean. Eta hor dator arazoa langileen ikuspuntutik behintzat. Peugeotek berriak ingenari, diseinatzaile edo bestelako langile gutxiago beharko dituela. Funtsean Citroen C-Lau bat eta Opel Zafira bat, hemen atzean dauzkagun bi hauek, ba, autobikiak izango direlako, baina jantzi desberdinarekin. Euskal Herrian zer, bueno, talde berriak ez du antegirik hemen, baina operazioak eragin izan dezake hornitzaileen artean. Salmentei dagokionez, Euskal Herrian lehena izango da. Iaz, hegoaldean 122 merkatu kuota izan zuen, beste inork baino gehiago.